Euskadiren mugaraino heldu naiz euskal tropekin. Euren artean jarraitu dut gure herriaren adorea miretsiz, zein zuen espiritua inoiz ez den garaitua izango. Eta Euskaditik joan aurretik, 20. mendean euskaldunekin burutu den debekuaren munduaren aurrean, beraien izenean protestatzen dut, gure aberriak kendu izana, gurea izanik honekiko dugun eskubideagatik eta diogun maitasun sakonagatik. Eta bi aldiz egiten dugu protesta, debeku hori burutzeko, fasismo espainiarrak, kanpoko indar mertzenarioak eta gerra tresna alemaniar eta italiarrak behar izan baititu. Gure aurkariek, lotxagabekeria osoz eskatzen dute konkistarako eskubidea. Betirako ukatuko dugu. Lurraldea konkistatua izango da. Euskal herritarren arima ez ordea, inoiz ez. Bilbo setiatua zegoen. Artxandan eta hiriaren inguruetan bombak erortzen ziren, hiria bera babes bila zebiltzan ieslariz betetzen zen bitartean. Baserritar asko animali eta lanabesekin, iesean zihoazenak Kantabriara zuzendu ziren. Batzuk Bizkaia zubian pilatzen ziren, zubiaren erabilera eten aurretik zeharkatzeko asmotan. Bilbon defentsa batzorde bat geratu zen, Agirre eta gainontzeko jaurlaritzako kideak Turtziosen, Bizkaiaren mugan, instalatu ziren bitartean. Handik, erresistentzia zuzentzen jarraitu zuen. Jaurlaritza Turtziosetik Santanderrera mugitu zen, eta handik biztanleria zibilaren ebakuazioarekin jarraitu zuen, gerra ontzi frantses eta britaniarrek eskoltatutako ontzietan. Frantzian egonaldi labur bat egin ondoren, Jose Antonio Agirrek Bartzelonan finkatu zuen bere bizilekua. Lehendakaria ohore guztiekin hartua izan zen bere iritsieran. Barcelona Eusko Jaurlaritzaren kontseiluaren egoitza izan zen ia 2 urtez. Bertan batzen zen osoko bilkura, frankistek fusilatutako Espinosa errepublikarraren eta Astigarribia komunistaren ausentziarekin. Azken hau bere alderdiak Jaurlaritzatik baztertua izan zelarik. Eusko Jaurlaritzak ez zituen inoiz Katalunian zeuden euskaldunak alde batera utzi. Horietako asko gainera, Gipuzkoa eta Nafarroatik helduak, familia osoak osatzen zituzten. Agirre lehendakaria eta Manuel Irujo hauen ondoan egoten ahalegindu ziren beti. Katalunian, ume euskaldunek heziketa eta zaintza espezifikoak hartzen jarraitu zuten. Babestoki konkretuak ezarri ziren langile espezializatuekin eta aurrek bere ikasketekin jarraitu zuten. Osasun arreta ere garrantzitsua izan zen. 1927ko azaroaren 15ean, Euskadi ospitalea jarri zen martxan, Frantziako kontsulatu orokorrak utzitako eraikin batean. Gernika ospitalea, pediatrian espezializatua, Otxandiano klinika eta Monte Alegreko tuberkulosiaren aurkako erietxea Bartzelonatik gertu. Gerrak iraun zuen denboran, Jose Antonio Agirrek erlazio estua izan zuen Luis Konpanisekin, Kataluniako Generalitateko presidentearekin, Frantzian naziek atxilotu ondoren frankistek fusilatua izan zena Montjuikeko gazteluan. 1929ko urtarrilaren 15ean Tarragona erori zen. Eta errebeldeek Katalunian aurrera egiten zuten bitartean, milaka pertsona
zibilak eta militarrak euskaldun asko tarteko muga frantziarra zeharkatzen hasi ziren, egoera hura exodo dramatiko bat bihurtuz negu bete-betean. Eusko Jaurlaritzaren ordezkariak Perpignanen instalatu ziren iheslariei laguntzeko. Eusko Jaurlaritza erbesteratua, zailtasunez eta distantziaz gain, frankisten eskuetan erori ziren milaka presoek izan zezaketen zoriari oso adi zegoen. Jaurlaritza Vatikanoaren aurrean agertu zen, hainbat kantzilergoren aurrean, 1928an lortutakoa bezalako trukea kudeatzeko asmotan. Parisen, Jaurlaritzak eta kontseilariek bere jarduerekin jarraitu zuten, eta gobernu programa aldatzeko prozesua ere hasi zuten. 1927ko abuztuaren 10ean, garai hartan Eusko Jaurlaritzako osasun kontseilaria zen Eliodoro de la Torrek, Santanderren aurkitzen ziren gerrako zaurituen gehiengoaren ebakuazioa hasteko agindua eman zion Gonzalo Aranguren doktoreari. Arazo nagusia, zaurituen lehen espedizio bat hartzeko gai izango zen toki egoki bat aurkitzea zen. Sen Kristo eta Lagosegi, Gorlizko erietxeko umei ostatu eman zien ospitaleak izan ziren, zaurituak hartu zituen bi zentruak. Erbestealdiak familiak ere harrapatu zituen, estualdi arrisku eta gabezia guztiekin. Agirrek gogoratzen zuenez, Aintzane zaharrena Getxon jaio bazen ere, bere seme Joseba eta Iñaki deserrian jaio ziren. Joseba Parisen, Iñaki New Yorken. Gauza bera gertatu zen Jesus Maria Leizaolarekin. Bere emazte eta seme alabekin egin zuen erbestera, Koldo, Begoña, Itziar, Koro, Arantza eta Estibalizekin. Frantziaren okupazioaren ondoren, Leizaola eta Torre kontseilariak besterik ez ziren geratu, eta zailtasun guztien aurrean, harrapatuta gelditutako errefuxiatuei laguntzen jarraitu zuten. Eraso naziak bete-betean zirela, Frantziaren erorketaren bezperan, Jose Antonio Agirre Lapan izeneko herri belgiarrera joan zen bere ama ikusteko. Baina tropa alemaniarren aurrerakuntzarekin aurkitu zen, eta bera eta beste euskaldun batzuk Dunkerkeko poltsan harrapatuta geratu ziren, Ingalaterran salbu jartzeko asmotan zihoazen tropa britaniarren berrontziratze bete-betean. Lehendakaria Belgikan ezkutatu zen denboraldi batean, salbu jartzeko momentu egoki baten zain. Agirreek ezkutuan egon behar izan zuen bere itxura disimulatuz. 1941ko abuztuaren 27an, Jose Antonio Agirre eta bere familia Rio de Janeirora heldu ziren. Lehendakariak Uruguai eta Argentinatik bira txiki bat egitea erabaki zuen. Urriaren 7an Montevideora iritsi ziren eta bertan bere burua agertu zuen mundu osora prentsaurreko batean. Mila 1928tik Eusko Jaurlaritzaren delegazio bat funtzionamenduan zegoen New Yorken, eta Agirreren heldueratik sendotu egin zen. Manu de la Sota hirian zegoen lehenagotik, eta berarekin batera Frantziatik heldu berri zen Anton Irala eta John Bilbao gehitu ziren. Jose Antonio Agirrek Euskal Deserria koordinatzen eta konpontzen jardun zuen, gerraren beraren inkomunikazioak guztiz kaltetua zuena, eta Amerikan euskal presentzia sendotzen ere jardun zuen.
1945 otsailean eta martxoan, Eusko Jaurlaritzaren kontseilua batu zen 1926ko urrian Gernikan onartu zen gobernu programa eta diktadura frankistaren aurkako euskaldunen borroka berretsiz. 1945ko martxoaren 24an, Agirrek Parisera bidaiatu zuen, han geratutako kontseilariekin, Euskaldunen Lagunen Nazioarteko Ligako kideekin, alderdiaren buruekin eta euskal indar politiko eta sindikalen ordezkari guztiekin biltzeko. 1945ko martxoaren 31an, Baionako ituna deiturikoa sinatzen ari zirela, Eusko Jaurlaritza Euskal Herriaren legezko ordezkaritza bezala aitortu zuten, bere berrantolaketarako oinarriak finkatuz. Estatu Batuetatik bueltatzean, Baionako itunaren ondotik, Agirreren lehentasuna Jaurlaritzaren konposizioa birmoldatzea izan zen, heriotzen, kargu uzteen eta dimisioen ondoren. Gobernu berria kontseilari kopurua errespetatuz berrantolatu zen. Leizaola eta Monzon nazionalistek, Eusko Abertzale Ekintzako Nardizek eta Aldasoro Errepublikarrak jarraitu zuten. Denbora gutxi aurretik hil zen Eliodoro de la Torre ordezkatu zuen EAJak. Sozialistek Dueñas, Zarza eta Etxebarria hautatu zituzen. Espainiako Alderdi Komunistak gauza bera egin zuen Leandro Carrorekin, Unión Republikanak Manuel Campomanes, Alfredo Espinosaren ordez izendatu zuelarik. Nazioarteko egoerak eta beharrizan ekonomikoek kontseilu kopuruaren egokitzapena behartu zuten, guzti horri kontseilari komunistaren kargu uztea gehituta. Urte askoan eta bere heriotzar arte, Agirrek erlazio estua izan zuen mugimendu demokrata kristau eta europearrekin, eta batez ere, erbestearen oinarri nagusiak eraiki zituzten Ameriketako euskal komunitateak bisitatzen jarraitu zuen. 1960ko martxoaren 22an, bere Parisko etxean hil zen Jose Antonio Agirre. Bere gorpuzkiak Donibane loitzunera eraman ziren euskal lurretan hilobiratuak izan zitezen. Han, haren hilkutxaren aurrean, bere karguaren zina egin zuen Jesus Maria Leizaolak. Ia 20 urtez, Jaurlaritzaren estruktura berbera mantendu zen. Hori bai, kontseilari asko bere funtzioen betekizunean ari ziren bitartean hil ziren. Agirrek egin zuen bezala, Leizaolak ere hainbat bira egin zituen Amerikatik. Bira hauek helburu bikoitza zuten, babes politikoak biltzea eta finantza baliabideak lortzea Jaurlaritzaren jarduna duintasunarekin mantentzeko. 1964ko aberriegunak, oihartzun propagandistiko zabaleko ekitaldi esanguratsua izan zuen. Leizaola lehendakariak muga zeharkatzea erabaki zuen, bere askatasun pertsonala arriskuan jartzen zuela jakinda. Baina momentu hartan beharrezkoa zen. Apirilaren 14ko igandean, Jesus Maria Leizaola ezkutuan heldu zen Gernikara eta 15 minutu iraun zuen ekitaldi politiko baten protagonista izan zen Guardia Zibilaren agerpena saiesteko. 1975ko azaroaren 20an hil zen Francisco Franco, mendebaldeko Europako diktadorerik iraunkorrena. Halere, diktadura 1977ko ekainaren 15 arte luzatu zen, eta egun hartan ospatu ziren lehen hauteskunde demokratikoak 1936ko otsailetik. 1978ko otsailean, autonomiarako bidea antolatu behar zuen Eusko Kontseilu nagusi bat sortu zen. Hautaketan, aurreko urtean hautatutako diputatu eta senatariek hartu zuten parte. Lehendakaritza hartara, Ajuriagerra nazionalista eta Ramon Rubial sozialista aurkeztu ziren, hautatua azken hau izan zelarik.
1969ko ekainean, Garaiko Etxean nazionalistak ordezkatua izan zen Rubial. Hilabeteak beranduago, estatutuaren onarpenarekin, Eusko Jaurlaritzaren 3. lehendakari izendatu zuten. Ramon Rubial buru zuen Eusko Kontseilu Nagusia Donibane Lohitzunera joan zen, eta kortesiazko bilera bat izan zuen Leizaola lehendakariarekin eta bere gobernuarekin Madison hotelean. 1969 urtearen hasieratik, Leizaolak lehendakari moduan Mikel Isasik, Jesus Agustinek eta Gonzalo Nardizek osatu zuten jaurlaritza. EAJ, Izquierda Republicana eta Eusko Abertzale Ekintzako ordezkari bezala. Azkenean, urriaren 5ean, autonomia estatutu berria onetsi zen, euskaldunei Eusko Jaurlaritza berri baten formakuntza eta autogobernu aukerak zabaltzen zizkiona. Autonomia estatutuaren testua estatuko aldizkari ofizialean argitaratu zenean, 1936ko gobernua ofizialki deuseztatua gelditu zen. 1969ko abenduaren 15ean, Jesus Maria Leizaola Bilboko aireportura heldu zen, eta 100 lagunek egin zioten harrera 53 urteko erbeste aldiari amaiera emanez. Mirari politikoa da guretzat gaur egungo egoerara heldu izana. 53 urte erbestean iraun izana Euskal Herritarren babesari esker. Erbestera ihes egin genuen euskal kausa mantentzeko, eta bueltan gatoz prozesu autonomikoa berriz ere martxan dagoenean.